Gabon, astelenero, emakumeen zesta txapelketa ikusten ari gara, eta gaur azken geltokira iritsi dira. Duela 2 aste ekin zioten, 2 final aurreko jokatu dira, eta azken geldialdia gaur izango da hemen Ezpurdiko pelotalekuan, Durangon. Ibon Aldazabal, Gabon. Gabon, Inigo. 4 pelotari horietatik, 3 bizkaitar eta gipuzkoar bat, eta horietako bat, Araile Jardi, orain arteko 2 txapelketak irabazita dator, Berritxun eta Gasteizen, 3. hemen Durangon irabaz dezake? Bai, Arai oso maila handiko pelotarixe da, atzien oso defentsa ona eta indartsu da, Gasteizen oso ondo jokatuan, eta gaurko honetan be, hauaia apur bat ez dau asko jokatu maila honetako txapelketak, aurrien ikusitxe aurrelari bi oso antzeraku dauzela errematatzaiek eta hori, usteot, abantaia puntu bat horti datorrela, Arai dagoela atzien. Bere aurrelaria Elena Barnetxe izango da, Durangarra, saiatu zen iaz irabazten, gertu ibili zen, baina ezin izan zuen, beste aukera bat izango da horten, eta zuk aipatutako Oaia atzean eta Elaia aurrean, behar bada dizira gehiago, lehendabiziko semifinalak izan zuen, lehengo astekoak baina finalak izaten dira. Bai, finala beste partidu da, partidu barri bat da, danentzako da barrixe, eta ikusi urduritasunek eta horredanak nundido izan ikusitxe, nik usteo partio hona ikusiko gule, aurrelari errematatzaile bisek, oso maila honien egondi, eta partido dotore bat ikustu da aurre. Bestea ere, mutilen banakakoa ikustekoa izango da, zuzen ere, iaz, Johan eta Aritz Erkiaga izan ziren aurrez aurre, ez ustekoa eman zuen iparraldeko pilotariak, aurten berez, Xabi Barandika jokatu behar zuen, min hartu zuen, jakin dugu ez dela larria izango, eta laizter ikusiko dugula berriro kantxan, baina gaur Aritzek aukera iazko arantza ateratzeko. Bai, aurreko iazko urtien Johanek irasi itzan, final aurrekoen be, Aritze esan oso maila honien ibili, neure ustez, eta orduan gaurko partidu hau, bai, igezko finala eta aurreko partidu bai, arantza hori atateko aukera hona torriako bai. Hane Murua Mendieraz, Gabon? Gabon bikote, Gabon ikusentzule. Esan beharrik ez dago, ikusmin handia piztu dutela finalek. Sarrera guztiak agortuta daude. 700 lagun inguru sartzen dira, Ezkurdi pilotaleku honetan, eta zehazki esateko, 684 sarrera saldu dira. Beste kontu bat ere aipatu behar dugu, esan duzu Elena Barnetxea, bertako puntistak jokatuko duela Arairekin batera. Larun batean Grabniko partida jokatzen ari zela min hartu zuen, eskuin izterraren atzealdean, gaur lotu egingo du, eta etxekoa izanik iazkoa arantza hori atera nahiko du, eta dena utziko du kantxa, baina ikusiko dugu gorputzak nola erantzuten dion. Ikus dezagun aurkariak gaurko finalistek nortzu izan dituzten, final aurrekoetan eta zintzu izan ziren emaitzak. Dena prest, Women Winter Series txapelketako azken partida ikusteko. Asko gozatu dute zaleek, lehen dabizuko 2 partidak ikusita, honena azkeneko hau izaten den. Elena Barnetxea, galo gehien, berak entzungo ditu aurkezpenean bertakoa baita. Berak eta Araile Jardik, iaz, orten bezalaxe finala jokatzeko gore izan zuten, baina ezin irabazi gehiago izan ziren Erika Mugartegi eta Maia Lehen Aldazabal finalean. Erika Mugartegi izan da gaur arte 2 txapelketak irabazi dituena, duela 2 urte. Araile Jardi izan zuen Eizkartzain, eta finalean Maite Ortiz Benedibel eta Maia Lehen Aldazabalen aurka irabazi zuten. Aurten ez du Martinarrak parte hartu, eta hobetxo dira 2025ko finalean jokatuko duten pilotariak. Gaztena, Oaia Otaño, lehen dabiziko aldiz parte hartu, final aurrekoa irabazi, eta finalean da. Eskarmentu gutxien berak du, baina plazanrea da, eta honena ematera etorrela izango da Mutrikuarra.
Bai, final aurreku oso partido gatxaukien eta irabaztie hortuan, oaia maia ona emoten. Eta gaurkuen maia horretan ibiltzen badi bai Elaia eta oaia, euren aukerak guiko da bez. Hasiera baten pelotari veteranu hauek eta, veteranu danari gaztiek, baina ez txapelketa era mota honetako, maia honetako txapelketa gisa jokatut eta egoneran Elena eta Arai favoritotza joleike. Maia honetan inglizkero gai eta Elaia aukera badaiki bai. Gazteak ez oso gazteak dira, lau pilotariak. Zozketak ala nahi izan du eta lehen da biziko sakea gorriek aterako dute. Eta pilota ere, berak hautatuko dute. Zuzen aurreko goz bat azki ginen da gozo. Zaleleko bardindotza, zegin bida. Azkena Gasteizen izan zuten, beste final bat. Eta emozio horik etzen falta izan, eta izan zinen dugun. Bai, partido oso ona jokatu den. Azkenien gainera Elaiak eta Maialenek abantaia 4 eta 2 irabazten juzien desempateko zetorretan, eta buelti emon eta irazitzen Maitek eta Araik ez. Maia honien guzela erakutsi duen, danape, eta bai Elena eta Araibe aurreko partiduetan ikusi gu Elena oso erremateko gogoagaz, Elaia berabe erremateko asko erremetetan pelotari bat da, eta hori, nik uste nahiko erremate ikusiko gule gaurko partidu honetan. Epaileak eta hasi da 2025ko emakumeen zesta txapelketako finala. Sale. Errebotean jarritako pilota hori. Eraman Elenak. Elaiaren pelota estu nahi tokian jarri eta aukera aurkariari eman dio. Ezin, Oaiak, lehendabiziko tantea gorri entzat, aukera ona izan du Elaiak. Bai, buruz behin pasetik lortu dau, Elenak erun dago alagola, eta horre aukerako pelotiek idau, baina ez dago azartau errematetan, erdiru urtetza errematiek, eta gero Elenak eskunia pasaute pelota agatzen. Elenaren bigarren sakea, lehendabizikoa ezin izan dio kendu, bigarrena bai. Altura Larregi, ezker ormatik gora aldegin dio pilotak Oaiari. Bostera dirasetak, lehenengo biak, hirugarrenik balitz, bostera litzateke. Oaia, erori egin zaio pilota, Bastian sartu eta gero Huts, bata bestearen ondoren, anima beharko du, aurrelariaren partetik, bera erori ez dadin. Aztu hori, venga, guazen. Venga, untxe. Bai, horre pelota, eta askotan hasieran batez bez, urduritasunek eta agoten di, eta holako era horretako gauza dituzte du. Aire. Oaia. Venga, laza. Arrebesez, ondo. Aire. Venga, alta. Elena. Bai, lazai. Ondo. Aire, oizno. Atzera indartzu Elenak, gaztertuta, edarki Olaia. Oizno. Arai utzi dio eta hutsa orain Martinarrek egin du. Bat eta 3 eta Oaiari ondo etorko zaio tanto. Bai, holan hasieran batez be komunikartzu zen da, peloteo hasi zen eta pelota gisa bota partiduen sartzen juteza, eta gero ikusi du, pelota gatsa sartzen, eta nik uste ja laster partiduen sartute ikusiko dugu. Azoiko hutsa egin duaren Arai Lajardik. Oso pilotari segurua da. Gutxitzen ikustego mota horretako hutzek egiten. Bardina. Eurena.
Probatu dituzte pilotak, baina ez dute aldatu. Goixerrik esan horri die, euren pilotekin jarraitzeko, beste pilotekin. Hori egingo dute. Bai, igual pelota barrizaz, Elena eta Arai dominetan ipiniko di, Elaia jokuen ez hartzen eta pelota bizixaz, Elaiak igual sartzeko aukera izegiko partiduan. Hor da, Bila. Errematerako prestatu da, txokoan utzi, Egarri indio Elenak harrapatu eta atzera. Ondo, Oaia. Goizino, Goizino. Arai. Hostia, Arai. Sartu. Venga. Elaia. Arai. Venga. Arai. Sartu zen. Bila, Arraria sartu da. Inork ezin du orainko Zinor Mendean hartu tanto honetan. Horrekatua da, piloteoa. Oaia. Arai, hortik nagusitzen hasi nahi, alaxe egingo du. Eutsi Oaiak. Beste bat. Bai. Tokia badu. 15. pilotaka da. Ezin, eskatu baina pelota ikutu ere ez du egin. Araik, 2-3. Ondo Oaia hor, defentzan ondo izten, eta gero horre ondo bastartutze, bixen bitxartera, horre oso pelota gatsa ipintza Arairi. Joder, Arai. Zelaia. Elena, oso indartsua pilotaka da, aurrelariak oso jaila izango du eramatea, lortu du egontizean jartzea, zaparen gainean ondo moztutakoa, tanto Elena Barrenetxea. Horre, Elenak errebesez ondo atzeratu dau, buruzkain pasetio lorteo Oaia, Elaia aldan moduen erundau errebotia, esan bat erretzaruti ere, eta gero Elenak moztite, oso ondo. Durangarrak aterako du. Oaia. Aire. Goizino. Ondo, Elena, zuruan sartuta zegoen Oaia eta utzi egin behar izan dio. Egi arratutako pilota izan da. 5-2. Eta bizmineitzen, Elenak hartzen dago aurrien pelotie. Kaso honetan modun pelota gatsa hartzeko zen duen ikinitza Oaia izartzeko. Eta gero errebotetik arazo ditzutu Elaiak hor pelote asko espada urtetan horrek ez dira erretzak egiteko errebotiek. Hor da bizmineitzen marroiek. Elena Barrenetxearen sakea. Aurrelari gorriak atzean. Eta ezin orain. Oaia Otañok, 6-2. Alde polita lortu dute hastapenean favoritoek. Eta atzera da bize, ez? Eta gero oniok Elena errematatzaile da alastutzago ikusi apenas errematerik. Estrategizie hori da, ez? Eurek dominau, eure buruz gain pasau aurkarixek eta gero hori aprobetxe. Beste dut bat, Oaiak. Zura azkarraren ondoren, ondo zuzenduta zegoen, baina azkendiak ere berak utxegin ditu. 16 urte baino ez, tensio handikoak izan hori dira partida hauek. Durangoko pilotalekua beteta. 7-2. Elaia eskubiz jarri da. Ondo moztutakoa, earki eutxi dio Elenak. Arai. Hain arte pilotaka da gutxien, berak jo du. 6 baino ez. Elaia.
Olaile jarri. Olaia Gogenola. Oaia. Erki. Bai. Bien tartean jarretako pilota, rebotera atzeratu du. Gehiegi aurreratu da. Atxeden dira. 6 tantoko aldearekin joango dira favoritoak gane. Patri Espinar daukagu aldamenean. Patri, Gabon. Gabon. Pilota zalea, badakigu pala zibili zinela eskuz trebea. Zestarik baldaukazu? Jo, zesta oso gustoko dut, probatu izan dut hola nire kabuz, pare bat zesta ditut. Eta nengoen deziatzen neskak ikustera tortzeko eta gaur aukera ezin hobea. 7 eta 2 aurretik doaz gorriak. Partida hautxita aldago zeta, hautxita ikusten alduzu. Oindik ez, egon dira pare bat hiru fallo, normala den bezala finala bada, urduritasuna, baina bueno, oraindik asko gelitzen da, hasi baino ez da egin eta ikusi barko dugu. 15 asko gelitzen da eta gero beste setetan ikusiko dugu. Patri, horrelako finala giro ikusgarria daukagu hemen, emakumeek halakorik merezi dute, hau eta gehiago. Noski baietz, ni desiatzen nengoen etortzeko, ibili izan hasi ikusten mutilak, gizonezkoak Miamin, Orlandon eta, baina gogoan nun neskak ikusteko aurten izan da lehenengo aldian atorrela eta gozatzen ari naz. Frontoia beteta, musika, kriston giroa eta gozada bada neska hauek ikustea. Patri, jarraitu gozatzen, mila esker gurekin izatearren. Bale, mila esker zuei. Palaz, eskuz, inoiz zesta probatu eta baita erremontea ere. Erremontarin kapitan lanak egin zituen joan den urtean eta behin ikusi duen. Erreminta hartu eta probatzen. Akorren larun batean, erremonte eman aldia izango dugu. Arratxakeko hirurak eta laurdenetan hasita, berria txapelketako finala batetik eta bestetik. Urriza eta Barrenetxea laugarrena, hirukote baten aurka. Jarriko dute, Aldabe Segurola eta Azpirozen aurka. Erakargarria gaialdia. Bezpedan berriz. Binekako txapelketa nagusiaren finalaren atariko programa berezia izango duzue. Oiko orduan. Oiko amarrak eta lautenean. Amaikagarren tantoa jokoan. Suspertu beharra daukate horiek. Hirugarrena egin dute, ez baitu, pelota saskian behar bezala sortu Elena Barrenetxe. Ondo. Joaia ontxe, Elena Barrenetxe bera da, pilotaka da gehien jo duena orain arte 20. Amala huelaiak, oaiak amalagarren oraintxe, utxien Araik, 12. Elena. Hartu hor. Oso ondo, kendu. Goizino. Kendu esan dio lagunak, ez du kentzerik izan eta arrematea azkarra eta ona. Elena Barrenetxearena, 9 eta 3. Aipatu duzu, errematatzailea dela eta ez zela askotan ausartzen ari, baina hau gainera ez da aukera errezorietakoa izan, Ez. Kasu honetan oso barrutik errematau dau, ikusin dau, ni pentsutote laia barruen sartute dagoela eta utzuni daukela zabalien eta bi bider pentsauari gota dago eta egiz izan oso erremate dotoria. Ertez egindako tanto izan bari, ezker paretak pilota kanpora bota du. Eta bota egiterako asko gaiztotuta zegoen pilota hori. 4 eta 9. Behar izango dute horiek markagailua parekatu ahal izateko. Handia baitago markagailuan. Oaia Otaño. Hau ere zabaldo eginda. Eutsi Eskubitz. Araik. Bai, oaia ondo atzeratzen da pelotik, badauke merriztu dauke eta egiz esan ondo produktu frontizio eta atzeratu pelotia. Arai. Sartu bai!
Elena. Reboten pilota. Aurrelatea entzat lana. Maika egin du Elaiak. Ara. Egiteko arnua zuela iruditu zaigu. Baina, saskitik bertan egin zaila pilota. Atxe ikusiko dugu. Bai, horre justo pipareta botata fundala. Baina ez da uberatu ondo peloti eta urtean itza. Puntatu. Bai, Lejarri. Altura hundia manda. Logratu ditu. Frontisa eta ezker horma. Txalanean orain. Martina Semindarra. Pelotakada honekin. Iaia egintzen hasi da. Arna jarraian. Atzelari gorriak. Elena Barrenetxea. Eutzi bai! Venga! Arai! Venga! Venga, eta zertu! Atzelarien arteko jokoa. Arai! Elaia laguntzera joan zaio bederatzigarren kuadrora atzelariari eta agira nun ipini duen pilota. Oso atzean. Elaia. Erra hori. Zuloan sartu. Eutsi. Garaik. Errematerako aukera ona dirudi. Baina ez da esmatu. Eta orain komeriak. Ondo landu du tanto osoa Berritxuarrak, baina errematean izan duen kasatzea. Bai, horre pur bat pasentzia gixoki iban, nintzen egondatzera botaten, ja buruz gain ixe pasatu ekidaue Arai, baina erremateti kurri doako eta lehena presteuen bi paretan bertan, zabalien, eta berape hortxe ez, azarretin daz, berape jakin dau atzera jarritzu duela ataketan. Arai, goi. Venga, va. Arai. Sartu. Guaia. Bixok. Aire. Kantora gerturatzera lortu dute eta orain bitareta honek abetza handiagoa egingo du aldea 11 eta 5. Nortzek ere etzen espero, hain zer etako zuen nire talde hori. Ez, egiz izan bizkor eta ondo markaute, normabiko dotori. Amartanko daramatza, bipileta galdu. Elaiak oraindik ez dauka egindeko tantorik. Aire. Arai, aire. Baina pilotaka da Anto, ikutu egin du Aiak, ikutu egin du Xederratzeko epaileak. Zulo handia da markagailuan, gorri egoiren alde dutena. Venga, va, Beste batzu, venga, va. Venga, vaya, guazen, Baia Otaño. Aire. Hiru tanto behar dituzte Elenak eta Araik. Lehendabiziko seta irabazteko. Aire, oizo. Bai, oaia, bai, eutzi! Goi. No. Elena, bipareta, harrapatuko du. Aiak. Ondo mozutakoa. Gertu, etxi Araik. Aiak izan egin da pilota horiek. Eta, errazagoa. Ondoren Aiak etxe egin dakoa. 13 eta 5. Eta horiek gelditzea ez da bat, ere txamurra. Horrek efektua zetorten di eta bat erretzazta horrek atzi. Hor meditxu egitea Araik.
Arai. Oi. Arai. Bai. Oaia. Zeuk. Venga. Elena gatzera. Aire, goizero. Menetik pasako du, ez. Elena Villa, azkar ordea. Amala botadoz, Gonzalo kontra izateak. Arreako akatzak egitera da, Bai, apur bat presion haute sartzen dira dela, tantzen dira dela, nega da bezatu honetan zeus horrein, eta apur bat horrek ere eta persipitaute sartzen. Amerika handikoa, Pepe Laster, bai, eta oino. Sartu duen pilotari, azkenekoaren bila lehen dabiziko jokoan, gorriak. Aire. Elena Ipareta, kanpora. Venga, Eta 14. Anaiak oraindik ez du. Egindakorik eta beharko da. Orain da biziko amaitu baino lehen, ondo letorkioke. Erremateren bat gauzatzea. Gora. Ezti eta 14. Bai, urdinentzako, naiz eta katxa euki zeta hori irabaztia abantaia daukielako bestiak. Garrantzitsu da, tanto batzuk eitxi lortzen badabe, apur bat bigarren zetari begire, konfiantziaz azteko bizet hori. Elaia. Sale, asko. Venga, Arrun. Elena. Oso aurrean gelditu da Elaia, baina atrapatu pilota eta dotore jarritzekoan. Hortzi eta 14. Horrelako padera sartuko balitu orain. Nerlioarekin apur bat hartzeko. Bai, Elaiak azken baten hori bideu, lehenengo atzera bota, atzera aprobetxaue aldani geixen pelotie luzetute, buruz gain pasetie lortzen badau eta reboteetan jarri Elena, aukerako pelotak egikotxu gero, tantu amaitzeko, ez? Apur bat hori bideu, landu lehenengo tantue eta gero amaitxu. Elena. Rebotea. Elaiak edera nahi du. Aukerako gelituko zaio Elena bukatzeko. Ondo. Araia. Arai. Oia. Elena. Beste bat, bai! Oso ondo! Joder! Arai! Arai errebesez. Nahi tanto, jarraian egin dituzte urdinek. Ixos! Nesuri zerrabotea. Elaia kozenolak. Bere errebotean. Errebesez oraingoa, baina altura pizkara, falta izan zaio, zaparen gainean ipintzeko. Amaitu da lehen dabiziko jokoa. 15 eta 8 galiendu dira. Elena Barrenetxea eta Arai Lejarri. Elena, lehen set honetan jaun eta jabe izan zarete. Bai ez, niri nahi nabe lehenengo zeta irabazi. Ja segurtasun batea zurteteko bigarrenin. Eta bueno, abentze baukegu jaso zer. Zer moduz daukazu hanka, minik ematen aldizu? Bueno, momentuz esto sentidu ezebez. Bota doten lehen reflexa eta hori berotzeko. Eta hain berun esto sentidu. Zorte hon bigarren setean, Elena. Zer gasko. Lehen da bizika irabazteak ez du ziurtatzen. Txapela bere ganatzea, baina margen geixo ematen du, lasaiago jokatzen lagundezake eta aurkariak berriz badakite irabazi beharra daukatela. Bai, bigarren zeta bai edo bai irabazi bidabe, eta dukitzeko. Lehenengo zeta ibegire, oso nagusi zendi urdinek, baina azken erut bat tanto batzuk eitxi lortu dabe,
Elena apur bat mineitxi lortu da, Oaia berotzen junda eta pelota zaire batzuk sartutxu eta ondo atzeratzen du bai pelotie, eta erakutzi dabe badaukiela armak, bigarren set honetan buelti emon eta hirugarren set horrei topeta juteko. Aurtengo txapelketa hau emakumeen hirugarrena da, lehen da bizikoa urtarrilean Berriatuan izan zen, Biartek eta Araik irabazi zuten, bigarrena joan den ostiralean amaitu zen Gasteizen, Maitek eta Araik irabazi zuten, eta Martina Xemindarrak hirugarrena nahi du, 3-3 lortuko lituzke, baina horretarako oraindik beste erdia egitea gelditzen zaie, eta aurkarien asmoa kantuak garesti saltzea izango da. Adibidi, pilota aldatu egin dutela, nahikoa bizituta zegoen eta hori nunbait ez zaie komenik. Bai, esan dago hanek ez, Goixerrik zatzela pelota bardinaz jarraitzeko, buzitzeko. Egulo inguen aldatzi pentsatu gabe, bera Elaia nik uste hori ez, azken baten Elena egoti egon biherrien dominetan Oaia, Elaia jarri dominetan Arai ez, hori topetan aldatuko den pelotia. Hasi da bigarren jokoa. Elaia erremotekako prestatu da, baina zabalean zegoen zain. Barrenetxea eta begira, odolkiak ordainetan, txaparen gainean lortu du lehen da bizikoa. Hau, akatsa izan da. Bai, oso bota da jala Elena bertan zabalin euen, presteuen dana, eta hori, ez dago ondo hori esan duguna. Piskate bera zibida atzera botaten, dominetan, eta gero aukeraku dauenin orduntxa maitxu. Pilota biziarekin, Elena Barrenetxea, eta Araile jarri. Ezin, aztertuta ziguan pelota hori Oaiak sartu, bigarrena. Amabitik erantzun dio sakeari Oaiak. Arai. Elena. No. Atzeratu, eutxi Oaiak. Aurrelariak orain, lekuko hartuta. Aurrelari gorria eta atzelari urgina, orain arte pilotak da gehien jo dituztenak. Erasoan Barrenetxeari baita, eta defentsan Oaia, batipat. Ona! Arai. Era bat ari da kantoan nagusitzen. Ikusiko dugu nola amaitzen den. Era egin du pilota horrek eta tanto. Atzelariaren lanak saria izan du azkenean. Horre pelota gatsa hartutxu Oaiak. Eta eusten azken inderak. Eta orain pilota aldatuko dute. Baina, uste dute euren esan duela. Bai. Lehenengo zetien modun bisek pelota bardinaz kokatzeko. Santa Bakarra, jokatu dute pelota berriarekin, bigarren seta zera honetan. Aire. Aire. Ondo. Elena, ezin Oaiak sartu. Elaiak eraman errebotea. Arai. Aire.
Gurutzatu. Arai. Elaia. Arrematerako aukera. Eutsi, Arai. Oaia. Erra pilotaka dago ere. Ondo Arai. Kutxarrera gantzaio Elaiari, baina moldatu da. Eramateko reboten pilota. Elena. Erra doa tantoa. Elaia eskubiz. Moztutakoa. Iritsi eta ondo gelditu pilota saskian. Araik. Oaia. Elena. Elaiak eraman errebotetik. Zara ingo du Araik. Atzeratu. Eta bat garren pilotaka da Oaiarena. Kanto ederra oso ona ikusten ari gara. Oaia. Kontiko azken kantuetan mutriko erra egiten ari den jokoa. Artean sartu behar du Elaiak. Zaila zen eta oso kanto ona. Hirugarrena gorrientzat. Kanto darrak, pelotaka dago horrak, pelota gatxak sartzen, den arte, eta oso maila hondeko kantu bizita. Elenaren sakea. Elaia. Araik eskubiz. Elaiak hor postura ona dauka. Arrematerako baina txokoan utzi nahi izan du. Hori egiletxi. Eta ez zaio ondo atera. Bai, Elenak ondo defenditzetza erremati, bai Zabala eta bai Barrue ondo kubriten dau eta horrek apur bat hori ez, presioi sartetza Elaiai oso ondo botabide bela errematia eta kasu honetan modun, arriskue da txapapera zuteko. Lau eta bat. Utsi behin Elaiak Oaiari. Arai. Elenak eskubiz. Ezin. Eskubiz jarri da Oaia, baina ezin izan du saskian pilota sartu. Lehendabizikoa aixe irabazi dute favoritoek bigarrenean, lehendabiziko Elena beteta. 5 eta 1 aurretik dira. Osa irabazi du partidako lehendabizikoa. Final honen ondoren Itulena ikusteko aukera izango duzue. Johan Sorozabal, iazko txapelduna eta Aritz Erkiaga duela 2 urtekoa. Bigarren sakea Elenak askoz laburragoa. Bila doa, Gernikarra, Barka Durangarra, utz egin du. Ia karreria junda, aprobetxeta horien karreri atzera botateko buruz gain pasetako gaia, baina enten diago. Erreungarren pilotaka da. Horreko tanto amaieran. Oaia. Aurreratu eginda. Araile jarri pipare eta bota. Erdira ateratzaio eta hala ere tanto. Horreko pasaute hartzen zen pelotak estiarretzak geratzi, eskumiaz hori asko erretza geratzen da, errebezak baino, eta efektu adrebez egiten da benez ezin zen daue geratu Elaiak. Elena Barrenetxearen sakea, sake ona. Arai. Ia beti erasoan dabiltza. Elena eta Arai.
Elaiak hartu beharko du parte orain. Ondo rebotean. Arai. Ezin, 7-2. Elaiak eta bat pilotak ere ditu eta Elaiak 29, alde handia da hori. Bai, argi ikusten da, Elaia bera dagoela jokuen gitxien sartzen, eta markagailu hori irakusten da, bai lehenengo zetien da, bigarrenetan Ezker Horma ikutu eta rematea zapostu dio, gero ordea Elena Barnetxak bai ondo. Aliatu duela, erdialdean gelitu zaion pilota hori. Erraz irabazi dute lehen da bizikoa eta ondo bideratuta daukate bigarrena. Iazko azpi txapeldunek, Ane. Eneritz Bizardi, Gabon. Gabon, Ane. Errekuperazio lanetan murgilduta zaitugu, zer moduz zaude? Bai, ondo ez, baina, banabil kantxan, baina fisioak esate duen arte eta ez loketoka. Eneritz fisioari kaso egin behar zaio, baina pentsatzen dut kanpotik zeure pixka bat sufritzen ari zara ez da? Bai ez, hasieratik bazakegun partido gaita zagoela, eta gaina herritxarra goia ez, fitxatik guztiot jogatzen da emozionauta gau bai ez, olako leku baten behar ikustiaz, baina partidoa ez dortetzen gune ginen bezalakoa, azkenean nik uste templiak faia duzuela ez, ikusten da Elena eta Arairekoa esperientzia gehiagoakela, eta veteran isa horrek do irabazten partidua jokoz baino. Eneritz, tanto landuagoak ikusten ari gara urdinen aldetik, baina ala ere 8 eta 2 hautsita dagoela esango altzenuk ez eta? Hori inoiz ez da jakitzen ez, azkenean bukaera arte segi behar da hortan, baina lehenengo ez eta ere bizkate komplikatu pinio eta bigarrenak ere txurantzeakoak, baina segin behar da. Eneritz, orain neurei aholkurik ematerik bazen zer esango zenieke? Lehenengotik lasaitzeko ez, burua ez dela galdu behar eta horixoak ala zete da aukide jokatziak. Bigarren zeta gonik ez da maitxu, bai, zeitan doko desberdintasuna do, baina inoiz ez da jakitzen bestiak ere ze pasauko zakuen eta segin behar dela eta inoiz ez dela jakitzen partido zela maitxukoan. Eskerrik asko Eneritz eta animo errekuperazio lan egitietan. Eskerrik asko zuei. Zeinen erresta den, lasai goteko esatea egon. Bai, normala da, bai, veteranuenak eta lasaixen dan pertsoniete, finalien beti ikutzen daue nervixo puntu batzuk, oninoke esperientzia asko ez daukezun din eta gauza barri xe dizen izutzako, oninoke isa, ez. Askotan urruritasun puntu ondo torten da, pur bat erain itxetu hobeto horren ditze, baina ez da erreza izaten. 8 eta 2 gorriak aurretik, sakea Helenak. Atzera. Elaiak. Venga, Arrure. Atxe izan dezake. Eskubi zartu, baina agore txapapera bota du. Bai, gaurko honetan estabil errematien azartetan Elaia. Eratzi eta 2. Horrelakoetan etenaren ondoren kanpoak eta partidaren dinamika aldatzea garrantzia handikoa izan dira, baina itzuli eta lehengoan segiezkero erbara animoak ere behera abiltzen dira. Arai. Jauzia, azaldu ikutu, Urbilibilio. aukerako pilota gelditu zaio zabalean, Helenari ondo mozten badaki, eta hori egin du. 10 eta 2. Estatu beharrean sufritzen ari dira. Gaurko finalean, markagailuan atzetik doazenak. Tanto falta zaizkie Koman Interseries txapelketa irabazteko Elena Barnetxari eta Arai Lejardiri. Gutxo gain Helenak. Tanto Morboska egin du, 16.
Eta galditako eta errazen bat ere bai. Venga, ondo ba, Tira, bostakak sorain arte. Beste pelotaren bat ateratzeko asmoa dutela dirudi. Zerbait aldatu beharra dago, Ibon. Bai, ja oso abantaia ondizia aukia aukarixek. Euren pelota bizitzaz ez dabe topau partiduen sartzie. Eta beste mota bateko pelota bat ata. Ia horrek laguntzetzen partiduen sartzen zuen eta tankeok egin alizetia. Elaiak berak ere hori esan duena gerturatzerakoan bizisegiak benak. Elaiak berak sakeari etekin ateratzen dion. Eta berriarekin. Oaia. Aire. Beste bat. Joder. Aire. Zeu. Elena. Aurrera egin behar Olaiak ezin. Maika eta hiru, pilota berri batera bai, baina askorik irauten lehen ere gertatu zaie. Bai, hor pelota barrixe eta da gauzak aldatzen saiatzen baza. Baina asko zue tantu bitxi lortzen edo peloteti lortzen gauzak oso zail jartzatu. Elena Barrenetxea. Oso luzea sakea. Arai. Arai. Euki. Aire. Oaia. Aire. Goizino, aire. Elena sartu. Eta pilotu bat luzatu. Eta bizikoan ez. Baina kondo lagundu dio rebotea eramaten. Aire egin dezake hor Elenak. Txokoan, ondo. Arraza zen, baina dotore bukatu du txokoan. Ia denak eta ikusi duenean. Bai, izan azkenien iotxu erremate dotore batzuk Elenak. Gero abantaia eukieran beti erretza bizeten da errematetie. Baina oso ondo, oso dotore. Era guztixetako errematek etxendaki barruen. Ormabikue ikusi otzau eskumiaz bai ormabiko dotore bat botaten. Oso pelotari kompletu eda lehen. 12-3. Aire. Arai. Venga. Arai Lejardi. Ia une oro agintzen ari dira gorriak. Goizino, aire. Oraingoan biparetaz oso ondo bukatu. 13-3. 19. kanpoa Durangarrak. Maitzetik gertu dagoela finala dirudi Ibon. Bai, egizizan oso abantaia handixe dauke, oso solido da bize jokatzen oso partidu ona, eta oso gauzak asko aldatu diko ezin buelti emoteko neri. Asa diraze du. Julio Gerrika Etxebarriak, Xeberrek. Bigarren pasa du. Partida hasi denetik. Oskarren arte. Arazorik ez du izango. Elenaren bigarrena. Oaia. Aire. Berehala agintzen jartzen dira. Nagusitzen. Altura egoki eman dio Oaiak. Oso atzera bidali du. Arai. Oraiak atzera. Venga, Arun. Erdunak eraman, hortxe du Elaiak. Ondo. 4-3. Tanto dotori hor. Azkenengo momentuen barrure botatera doila monda. Ikusi dago Elena barrure doila eta azkenengo momentuen zabaldu eraitza. Ondo Elena hor, Leia pakatu hor. Erremate batzuk gehiago kateatzen dituen. Eta partida pixka balduzatu.
Iritsi da Arai. Bigarren botea egin baino lehen. Pelota motelarekin, berriarekin orain horiak. Arai Lejardi. Beti gora ateratako pilota. Malaugarrena. Akarra falta zaie bukatzeko. Oskarren kantua du Martina Semeindarrak. Baloak ikusleek. Azken sakea Elena Barrenetxeak egin duenean. Ez dela naire. Oso ondo. Ixok. Elaia. Barrena. Erori egin zaio eta bukatu da 2025ko txapeldunak Elena Barrenetxea eta Arai Lejardi. Eta behar gara pena handiena Elaiak. Gaur ez duela bererik eman eta minik handiena horretxek emango dio. Bai, egiz esan ez dago eukie egun ona, ez dago topaue errematiek normalen ikusetzagun erremate dotore horriak utz asko itxu gaurko honetan eta ba hori ez, ez dago errez baipi, aurkarixek egiz esan oso ondo jokatu dabe, bisek, bai Elenak eta bai Araik, eta horrek askotan ba araitxetzu katz geixa itxie, eta topau nahi izeti esozelan edo alan mine hori topeti aurkarixei, eta ba hor kasu honetan moduen ba utz normalien baino utz geixa itxie. Berehala ekingo diote, sari banaketari, horretarako sarea jasotzen ari dira. Meretzi tanto egin ditu Elena Barrenetxeak, 3 Elaiak. Galdu 5 egin dituzte. Araik egindakoak 5, Oaiak 3, eta galdutakoak bana. Berrogeita 19 pilotaka da. Gehien Elenak 78, Oaiak 71, Araik 60 eta Elaiak 51. Bizet aski izan dituzte. Elenak eta Arai 15 eta 8 eta bigarrena errazago 15 eta 4. Partida ez da luzea izan, 43 minutu terdi iraundu. Lehenkoan Gazteizko finalean ordu betetik gora joan ziren, gaur askoz ere lehenago erabaki da. Golpe hartuko zuten, Azpi txapeldunek, hainbeste ilusiorekin nona etorrita. Baina, gaurkoa bezalako egunek ikasteko ere bali izaten dute Ibon. Bai, honepe importanti edi, norbere karreran gauza kondu zurtetie, ikestie jusau zenin edo morala bajatute daukezunin gauzak ez delago ondo urten, horretik aurrera tatie, eta hau bai Oaiai da bai Elaiai ondo torrikako erune torkizunerako. Hortxe dira, aldu berritan, Elaiak Ogenola eta Oaia Otaino. Ez handi hartu zuten joan den astean. Gaur ordea, ez izan dute helburua bete. Carlos Sergio, Bizkaiko Diputazioko ordezkariak eman die lehen dabiziko saria. Eta txapeldunak hortxe datoz. Bosune Ondodila, nagola elkutsaren izenean saria ematera. Eramaneko Gaizka Muñetegi ere hortxe ikusten ere gara. Mireia Elkoro Ibide, Durangoko alkatea. Eta Euskotronen izenean Jon Perez. Hauxe da podiuna. Irabazleak urri jartzu. Eta bueno, oraingoz Azpi txapeldunak ere bai. Gero bakarrik gelditzen direnean izango dira komeriak. Baina ondo dago irabazten jakitea eta baita galtzen jakitea ere.
hirugarren aldiz antolatu dute aurten, eta Elena Barrenetxeari EICBko saria eman diote. Finaleko pilotari onenaren saria, Ainhoa Alustizak eman dio EICBren izenean. Ondo merezia saria, Ibon. Bai, oso txapelketa borobilo indau, partiduan joatutxu ondo, gaurko honetan oso ondo, hasiera baten lanerako atzera ataketan, eta gero ja apur bat abantai hartu da denin, erremate bekoru eitzen, nik uste merezimendu guztixaz bera izan dela txapelketako jokalarixa. Erika Mugartegi eta Arai Lejarki izan ziren txapeldun duela 2 urte lehendabiziko edizioan. Iaz Erikak Maialen Aldazabalekin irabazi zuen, eta Arai aurten bigarren adortu du lehiaketa honetan, eta 3. aurtengo zirkuitean. Hone? Bai, hementxe dauzkagu aldabenean, Arai, ligan zirkuitu honetan 3-3 behon daiztula. Eskerrik asko. Txapela hori berezia izango da, Uinterrekoa izanik. Bai, azkenin pila jente goten da, posigarrixa da inbeste jenten aurren irabazi. Elena, etxean txapela bazenuen gogoa zuk ere. Bai, asko ez, azkenin pasan urtime bai horre gatu ginen eta gogo asko azetorrina. Arai, jokoan bisetetan gorriek agindu duzu kantxan. Bai, zakite nerbixuk edo azkenin finala jokatzu ez da erreza, eta, bastante erretzera batzi guztetu isek. Aurkaria bere onena ematen ari eztenean ere ez da erraza izaten kantxan kontzentratuta egotea eta partida amaitzea lortu duzu ezuek, Elena? Bai, nik uste hori bai nerviosak ipin dizela. Azkenin euren lehenengo finala zan amenolako frontoia hondi zen. Eta, egon da, lehenengo zetan kostau jaku nik uste amaitzie, tanto pare bat eizku eurek, baina, oso pozik. Pilota biziarekin ere zuek eroso zeundeten. Barkat. Pilota biziarekin zuek eroso zeundeten. Bai, guk azteratik atagu pelota bizixe. Da, Europe azeran gure pelotia zaztidi, baina aldatu indabe, tanto pare bat eitxue, baina, gu ondo biliga pelota bizitxoaz. Elena, gaur garrantzitsuena zuretzat ziurrenik txapela izango zen, hanka zer moduz duzu, izterra zer moduz? Oin berun sentidu, zina sentitzen pixat kargaute eta mine, baina, ia bizer zelan. Bikote, zorionak, gozatu txapelaz eta uneaz. Eskerrik asko. Amaitu da emakumeen zesta txapelketaren 2. edizioa, eta orain multilen txanda izango da. Iragarkien ondoren, buruz-buruko txapelketako finala ikusiko dugu. Alde batetik Johan Sorozabal eta bestetik Ariz Erkiaga. Ez zaitezte, urrutira joan, orain arte. Mutilen partida hasteko prestatzen ari dira Johan Sorozabal eta Aritz Erkiaga. Azken partida hau txapelketako 5. izan da, aurten 6 izan dira parte hartu duten pilotariak, eta orain arte 4 partida jokatu dituzte. Biarriztarra nagusitu zen, ez zuen pronostikoak bere alde egiten, baina buruz-buru jokatzeko doaiak badituela erakutsi zuen Sorozabal Anai Arrebetako aurrelariak. Lehendabiziko partida ikusi duzue joan den asteko izan zuela, joan Dominiko Laran mendean hartzeko ez zuen arazo handirik izan, eta irudietan berehala aurrengo izar nagusia Ariz Erkiaga ikusiko duzue. Ibon Aldazabalek esan duen moduan, minduta joan den urtean berea ez zuelako finalean eman, eta jokatutako partida horretan ere
Ez zuelako berak nahi zuen itxura eman. Korapilo horiek askatzeko aukera gaur izango du. Setak 12 tantokoak izango dira. 2 irabazten duena txapeldun. Eta Zetlana irabazizkero, 3. laburragoa izango da, ohiko legez, 5. Ikusiko dugu pilotak eta estrategiak eta kontuan hartu beharko dira. Bai, ni pentseto Johanek apur bat pelota moteltxu hau atako da dela, hasiera baten. Ahal gehiago pelotarixe da, eta Aritzek igual apur bat bizitxu hau errebotetik eta mina itxen saiatzeko, ez? Saki ikusiko abertzelan gabien etaten aurreko aztienez Mbappe ondoata, oso motx. Eta banakatuen Saki oso garrantzitsua da Saki luziatati. Hortarixek aldik eta atzeren ez daude isen. Apur bat entrenau gara eta toketan da bere puntua. Ez dut uste entrenatu duenik, galdetu diot, bueltarik egin duen Durango aldera eta ezetz, eta etxean edo inguruan bakarrik aritu eta den da ezetz. Ez dut uste sakatzen ere ahalegin berezik egin duenik, neurriak ondo hartu da dauzka. Pero, bueno, bera nahiaz, justo berbetan omitze partidu zien, ez ezten, Sestiebe esan enten, ez da bape ondo ataratzen ibilita. Sestiebe barrixe da eta ez dauke ondo hartute, ez dakit horrela itxik egin da dabe, ikusiko guia gaurko honetan. Berea Gernikari utzi zion, Gernikarrak biak apurtu zituelako laurdenetako partida jokatu aurretik. Eta bere kontrako partida Aritzen Saskiorekin jokatu zuen Xabi. Hasi da, buruz-buruko finala. Rebotera Aritzek. Zuloa bizkarrean du orain. Biarriztarrak, ondo aterazaio rebotetik, eskubiz. Baita Aritz bera ere, dejada urrutitik egindakoa. Harrapatu, eta aukera guztia bera okabukatzeko, ez du barkatu. Bat eta utz. Azkar botatu Aritzek dejada. Aztek agian ez zuten harrapatuko, baina lehen da biziko tantoan eta alako gaztetasunetan izkorra dituen pilotaria. Aprobate, ondo gainaute bota da, baina Johan ikadarra dukez da heldin da. Gero horre txitxakera bota daude egiz izan, Aritze bera bai dano pentsetot, txitxakak argi ikustezan engu bibala, baina arraru indau eta urten indau da pixkat jarraitzu izan badan, eruteko aukeri eukidago horre nahiko urra etorriakota, baina bueno. Xabi Barandika aipatu duzue, bikote hementxe daukagu gurekin. Xabi, Gabon, lehenik eta behin zer modu zaude? Gabon, ondo, bastante ondo. Belaunaren inguruan berririk bai? Bueno, basaztien esgintze badekotela, seguramente hile bete dogomiko nazela kanpoan, baina, bueno, lehenko baten postuin ginen danok notiziegaz, eta, bueno, untxe hile bete gogor bat aurretik. Zeu zinen gaur hemen egotekoa Aritzek hartu du zure tokia, zeitxura hartzen diozu partidari? Bueno, partidu politxe igual, ez da, nik uste dute partidu oso ona joango dela, bikote bize die oso onak. Igual Johan dago apurua favorito, pasan urteko txapeldune dalako eta oso ondo jolasten egon dalako, baina, bueno, Aritz beti da Aritz, ez da. Xabi, oraintxe nire lankidek zesta aipatu dute, Erkiagak zuri utzitako zesta, itzuli aldiozu. Bai, justo, kuntxe gaur bertan emontxate zestie, nila hile betekan banean gona eta barrizeko ganera, así que emontxa ja berriro. Primeran, Xabi, eskerrik asko. Eskerrik asko, zeberi. Aritz Erkiaga erasokor hotxe ikusten ari gara. Ematen du, Ibon, argi ekarri duela zer egin behar duen gaur. Bai, nik uste dut nahiko erasokorra ikusiko gule. Tantu luzetzen barik, tantu edukatzera jongo da nahiko bizkor. Aldeko bat dauke, gauza aukera asko partidu azteko, ia zelako egunaz datorren. Nahiko laburra atera du, lehen da izikoan ez, bigarrenean apurrapka eramatea lortu du, txitxakaren bila, tirera egin pilotak eta ezin
Erkiaga iritsi 2-1. Sakea oso laburra. Bai, gaurko honetan momentuz. Apur bate arraru etxe bala, azten ez bala ez larretza sartetie, baina bueno, nik ustot hori, baina ondio margen handixe dauke saspire arte hori, baina gehitxua aldau atzeratu zakie eta aprobetxau, ez. Banakakuen binaka oso garrantzitsua, baina banaka gustatatie ezinbestekua. Mote egin den lehen, harrapatu du eskuiz pilota, Johanek, indartsu atzeratu. Mote egin eraztera. Johan, indar gutxirekin, pilota gutxi atera dadin, atzeko hormatik, erki, garritako izan da, 3-1. Momentuz Johan nagusi hasi da, berak topeten dago peloti aurrin, eta gero txakera eta errebesaz kasu honetan mogun asko inderrazko mon barik, tantuek berak da bilitxu. Johan Sorozabal. Zer bakoitzean pasa bana egiteko eskubidea dute. Ondo atera zaio errebotetik Johani, indartsu kanpora. Azkar horna ikutu du eta horrek eragin du pilotaren zabaleratzea. Bai, paseta junda, hor barrutik, baina horrek oixarrezko gutxen da, inderraz botatezunin, piskate pareta atrapeten badau, ziztu bizizia joten da zabalera, da hori pasabako. Erdintzeko aukera, Aritzerkiagak. Ezexeago atera du orain, zoian egin du botea. Baina errestua bikaina. Botea egin eta gero hartu behar izan du Johanek, nahiz eta asmoa bestelakoa zen. Hau ere oso aurrean harrapatu eta tanto izan da. Botetik txekora, pilota errebotean, 4-2. Oso ondo Johan, errestu bikaina izin da. Aritzek eruti lortu da, baina geroia hasi da aurrerut zuten, peloti horri topetan, eta aukeri auki da benin. Behitxu aurkari xemen dauen, eta ikusi da ez zabalerako joeri hartute gondala, barruen luze ipinitza, oso ondo. Hasiera bikaina eman dio partidari, Johan Sorozabalek. Labur orain, Erkiagak aprobetxatu nahiko du errestuarekin. Alaxe egin du. Johan, arro, Aritz. Labur gelditu zaio. Lapurtarra gatzera. Aritzek barrura errebotea, zail jarri dio, zail, 3-4. Kanta azkarrak eta onak. Bai, horre Aritzek hortxeuk arrisku ez, errebotiek urteten badau, abiadura ondixaz topeten dau eskerpareta, eta horrek estibape berretzak izaten sartzeko. Mutsu bakarra ikusi dugu orain arte, Johani kontrakantxara alden egin dion ura, beste guztiak egindakoak izan dira. Erkiagaren sakea. Sorozabal. Asko atera zaio, hor arrisko handia du, baina ez du asmatu biparetarekin, bere burua saldu. Johanek gurutzatu, harrapatu du Aritzek. Osoa luzatuta nola harrapatu duen pilota Erkiagak. Johan, eta handia eragin nahi zion. Errebotean orain. Johan Sorozabal. Orain arteko tantorik luzeena. Arrebezez Johan, aurreratu Erkiaga, bipareta, txapara. Aukera hona zuen bukatzeko gutxitan barkatzen du, baina oraingoan ez du asmatu. Bai, tanto guzti junta dominetan Aritz, Johan defentzan ondo bilida, da horre aukerak uki da benin, hormabaiko indaun ikuste, eta hor ikusi da bela Johan be jazabalerako joeri hartute dauela, eta horrek pixkak gehitxua ajustau bierra eraitza, eta hortxe nik ustot juako labeko txapara.
Bi aukera izan ditu, aurkaria harrapatzeko, eta biak alferri galdu. Johan. Aritz. Eskumaz, egarki jetxitakoa, ondo, Johan, etzen bat ere erraza. Korrika ez joala pilota hori gelditzea. Arkiaga, oso aurreratuta. Iurritu egin nahi izan du, ez du lortu. Eta errebotean agintzen orain. Johan zen hastekoa, baina ies egin dio Zabalera pilota 5 eta 4. Bai, hor Johan errebesez barik eskumiaz jarri da errebotera, ikusi dago Aritze aurrin daukela, eta eskumiaz pasetie lortu ezkero, bera jartzen da abantaian, pasetie lortu dago, baina Zabalera joako. Txapara justo. Beste aukera bat izango du. Markagailuan bat egiteko, Pastorko maixuak. Johan. Erkiaga, errebesez jarri da, bipareta goxo-goxo, sarera. Osna. Ondo Aritz, engaina egin dau edarto. Azkenago momentuen mote ban paseta barrure hori veloziadia zerreboti eta Johan behar itxita junda. Eta azkenago momentuen aldatu daue suave posturiet, tanto dar. Bigarren berdinketa, lehen dabizikoa banakoa izan da. Oskarrunean daude orain. Orekatuta. Aritz Erkiaga. Antonen ondoren, atxeden hartuko dute pilotariek. Errebotearen zain, Aritz. Berriz ere bipareta, indar gehiagorekin orain, ez ustean harrapatu du Johan, eta partida guztia atzetik ibili ondoren, lehen dabiziko aldiz aurritik da Bizkaitarra. Inaut Urreistirekin gaude Araba Euskaraz Master Seriesean txapela eskuratuta da, Mutrikoarra. Inaut, zorionak, zer modu zaude? Eskerrik asko atzaldeon, posik ez. Partidu politxu bat izan zen guretzako, Unaita bisoko oso ondo konpenetra guinan, eta txapela lortzia lortu den, da guretzako sekulako pose izan zen. Hori binaka izan zen, aurrez banaka ere aritu zara, zuzeu Ezkurdin Barandikaren aurka, trebea zarera erakutsi zenuen gainera, gaurkoari, ze itxura hartzen dio Inaut? Hasieran Johan eta hasi da pelota motelakin ez, baina Aritz pelotia bizitzua izan ala, Johanek ez da zertatzen zagerreztuan, da Aritz rebotian minatzen du, hortiko jungoa partidua. Gaur Aritz kantxan egon arren, favorito etiketa hori agian Johanek du gaur? Ez da gitxez, Aritz kantxan dago nian betizateu Aritz dala favoritua ez, baina Johanek erakutzi du sekulako mailan dagoela, eta noan esango gaurko partiduan favorito argi egonik. Apustu egin beharko bazenu Inaut? Nik uste Aritzen aldengo noala, ez? Momentuan behar erakutzi du geixen jokatzen behar gala, eta nik beti behar aldengo noan. Mila esker. Txeuei. Aritz Erkiaga kantxan da, Johan ere oraintxe sartu berria, launa tanto egin dituzte, huts bat gehiago Lapurtarrak, eta argatik, kanto bat gainetik da une honetan, Erkiaga. Bai, ez, Inautek esan da demon peloti bizitxuala, Aritze rebotetik mineitzen hasi da, trebetasune dauke edo posturi asko aldatu barik atzera barrure biparetak edo zer botateko eta mina eskoitzen da era horretan. 12. tantoa jokoan. Oso aurrean harrapatuko du, bukatzeko aukera Aritzek, ondo utzi dio. Johanek. Beste rebote bat Erkiagak. Johan. Indar gutxiagorekin. Oraingoan ez da errebotearen zain gelditu. Ekimena hartu nahi izan du pelota airez harrapatuta, gora orain Johanek, pasa egin nahi zuen, eta ez du ondo kalkulatu. Bai, Aritze gaurtuena apur bat hobetu ikuste dugu. Badabil mineitzen leku topaute,
errebesez inderra handi bari lortzen da batzeko pareta, orduan Johanek ezin daue minen errebotetik, Johanek alderantziz nahiko bizkor botatzen du pelotie eta atzeko txula buelta hori izpada bazartetan, asko urtetan dabe pelotie eta mine da bileitzen aritz era horretan. Bitanto aurretik orain, Erkiaga. Zaki aurreko baina hobetatuko. Eta bizitu dela argidago. Eta sakatzaileari horrek. Mesede egiten dio, azeri pareta aritz. Hortzi eta bost. Minaldia egiten ari da, errez ezpil eta harrapatzen duenean. Bai, Johanek ordauko oine arazu ez, zake errestuen aritz ondotaten dabil, ez da heltzen bera behatzeko pareta, ezin dago aritze buruz gainetik nahi dau pasau, da paseta juten da nien, ez da paretera altzen eta behien botie jotale lehengo, pelotiek errebotetik asko urten, da gero ja horra aritze, aukerako pelotie dauke era batera edo bestera maitzeko. Aritz. Txan parpatu du eta Agatoren gainean segin nahi du alduen bitartean. Erresto hori kanpora. Edugarna du, okerrezpanago Zabaleko olaren gainean botarazi duena. Igu lapur bat aldaten biko leuke errestu barandikai ikusi gentza modun aurreko aritzen kontra. Inderra satzera bota biherrien, 10 behatzi lekure nahiko betik bota eta hor eskerparetien jarri, berak aritze bota daixela errebotera. Hori zaitu bileukez, juten bada pareta topetak kasu honetan moduen, estabil oso gatxadoko era horretan. Errebotean ipini du sakea Aritzek. Johan. Zalantza egin du, eskubi sartu edo erreboterako utzi, beste bat, hau harrapatu ordea. Iritz txuengo da eta nahi duen egiteko aukera, hortek ezin da barkatu. 10 eta 5 handean biz, aurretik da Aritz Erkiaga. 5 eta 3 galtzen irutu eta gero. 7 eta utzeko partziala barama. Bai, oso eroso da jokatzen, Johanek ez da biltopetan zelan minein zelan errebotetik aritzei zelan erain ez errebotetik, pelota bizizaz oso gatxada hori eta bizizan nahiko eroso ikusten da aritz. Beste bi tanto behar ditu. Biziko puntu handia eskuratzeko. Arriskatzea erabaki. Eta Frontisak ere lagundu dio pilota horri. Azpitik atzera joaten. Garaia zen, arriskatzeko. Bai. Iritsita. Nik uste honek azkenengo zatiek apur bat arrisko ingo da, nik uste pasa bat, lehenengokue. Johanek azpitik. Nipareta, karruan. Ez, kantuan. Edo, jendea ere zabantzan. Txalojo edo ez, azkenean bai. Ontzat eman dute epaileek. Bai, horrondo Johan aproba beratxuatik, saiatu bida, alanda guzti holan erresteten da benien, eskerpar eta arrimetan alanik geitzen, errebesa sartu daixen aritz, ez eskumiaz hartzen badabe, hor 10 behatzitxik, abantaia dute pelota bizitxaz. Ez, aritza betatzen, ez. 11 eta 5, 8 tanto egin ditu, Aritz Erkiagak. Erki baliatzen ari dira. Hore errekurtso sorta. Eskubiz erantzun dio sakeari Johanek. Barruan. 6 eta 9. Bueno, ia oine tantu egin dek, pelotie aldatu. Bere pelotia eta apur bat bajotxu haue eta bera jartzen bada dominatzen.
Zortzi tanto, jarraian egin ditu Aritz Erkiagak. Eta ia beste inbeste egin beharko lituzke orain Johanek markagailua iraultzeko. Beste 6 tanto beharko dituzte. Balekoa da sakea. Ondo iritsi da Johan, arriskatu barik. Eta erraza. Azpi eta amaika. Banakakoen zaki hartzen bazu. Eta ondoa eta aprobetxetan mozu zaki guztiz aldatzen da. Zaki daukenak abantaia dauke. Eta hori aprobetxau bideu Johan egoin. Gautzi egin behar izan du errebotepean Aritz Erkiagak pelotara iristeko. Eta horretan urruti jartzen asmatzen baldin badu Johanek. Lanak izango ditu handik itzultzeko. Dejada oso ona. Zortzi eta amaika. Bai, ondo justo dut txapagan gainean. Eta zutza, ben aukera Aritz egieltzeko. Bien artean 15 tanto egin dituzte. Mutsak 4 baino ez dira izan, gehienak Johanenak. Hirurak gainera, kontrakantxako olaren gainean. Pilota jarri izanagatik. Aldea jaten. Aurkariaren gandik gero eta hurbilago Johan Sorozabal ez du. Lehendabiziko joko hau galdutzat eman. Ona sakea. Eskubiz errebotea Johanek. Hortxe du aukera. Aritzek pelote bat parekatzeko. Ondo. Angelu proketxazioan metaldi egiteko eta kanpora aldegin dio bigadetak Johani. Amaitu da lehendabizikoa. Aritz Erkiaga nagusitua. 12-8. Aritz, nahiko eroso ikusi zaitugu lehen set honetan, baina Johanek amaieran estutu zaitu. Bai, seten gaino oso ez da. Txartu hasinaz. Nire pelotiaz behaz dut onda etaten izen. Eroia zaki hartu tenin eta peloti bizitxuanin, pizkatik gerrio, baina bueno. Hau eta maitzeko behitzete nire peloti hartu dau, doinia taktikara baitzen den berak. Bigarrengoa zuk nola planteatzen duzu? Zakin egongo da gaku, ez da? Ia zakerreztuen zepentzete oten egin biotez, pelota berizaz errestetik egatxa da, eta bueno, horretxe pare bat buelta. Zorte honarit. Eskerrik asko. Zalantzan utzi du, aurkariak zer egingo duen eta baita ere apustua ere. Hortxe dituzu edatuak orain arte, Erkiagak egindako tantuak 8, bat gutxiago Johanek, galdutakoetan dago aldea, Iarriztarrak 4, Ispasterkoak bakarra. 49 pilotaka da, Aritzek, 4 gutxiago Johanek, gehienak botez pilotakoak izan dira. 12-8, aurki ekingo diote bigarrenari. Zer iruditzen zaizu, Ibon pelota motela aterako duela, berri aterako duela Johanek gero? Bai, izan dago, azkenengo tantutan bizixia eta nik uste hope bai, azkenengo ez, atzetik junde, zozer aldatzearen eta ia urratu eta zeta irazteko nahiz eta gatxagon, hori ez aldaketi hortik etorri dela, oinez eta oztabe barrixa zitxe, nik uste hop pelota motela atako da bela, lehenengo gozetan hasieran da aretxaz egon dago betuen jokatzen, eta nipa hasiera baten ipetzetot, lehenengo bardine moten dago, eta da bida bela igul, zaki aprobetxetako bai, igul bizixaz, hori bai badauka abantaia, tateko bizixio hobeto da, eta zake luzia tati zaiatuko da, eta gero hortik eskumiaz jarri aldala jokatzen, eta errebotetik asko urten ez da isela peloti, eta gero baukegatu amaitu. Aritz Erkiagaren zain. Durangoko Ezkurdi pilotalekuan pilotazaleak. Johan hortxe dago, pelota eskuan duela. Eta biziarekin segitzeko asmoa duela dirudi. Eta ikusiko dugu.
Erkiagak zer erabakitzen duen. Behar bezala lotu. Hemen eman aurkariari eta badator. Ake ateratzera. Ekin diote bigarren setari. Johan. Onabi pareta. Goizti behar atorri zaio. Arriskoa bat zuen, baina ondo sartu du eta ondo bukatu. Bai, aritzek esan dagoen ez, pelota bizixaz ez da arreta errestetzi. Berait, naiz eta suabe bota dauden. Errebotetik asko urtetzen du peloti, da Johan berape onduak aprobetxetan ez, errebote luziak, eta kasu honetan, tanto darren. Egindako tantoetan, berdinduta daude oraintxe zortzina. Pasarik ez du egin lehen dabiziko setean Johanek. Bipareta ona. Oso gertu zuen txapa, baina libratu du. Eungarren pilotaka da. Hauxe izan da. Johani bigarrena eman diona. Gertu, bai. Gertu zabaldu eren dau. Goran Bijelich. Epailea zen marra zaintzen eta ontzat eman du. Berriz ere sakean Johan Sorozabal. Azpitik orain erantzuna. Baita Johanek ere. Estubiz. Egin du pilotak eta gora atera. Ondaritz. Indar gutxirekin. Errebotea Eskubiz, Johanek, Aritz. Erroteo ederra egiten ari dira eta baita bukaera ere. Eta biziko tantoa hausia izan da. Zortzi pilotaka da jo dituzte bien artean, baina beteko tantoa izan dela. Esan genezake, pelota zaila sartu ditu horraritzek. Bai, defentsa oso ondo ibili da, pelota zaila sartzen eta gero horre erasora jartzeko aukiriku da benin, txula garra sartu du. Eskubiz erantzungo dio sakeari Johanek. Huts orain aritzek. Eskuko pelotua egin duen bigarren pilota Johan ekimena berak hartu du eta sakez egin du laugarrena. Oso bizia dago pilota. Bai, hori aprobetxeten badau ondo ataraten minazko hiliki da, tanto batzuk hiliki dago saketik. Laburtzeagoa, oraingoa. Aritz. Dejada hori errapatuko du Aritzek. Dena bere alde orain, baina atera ingo da bai. Horrez ere salduta gelditu da Aritz. Horrik egin behar, baina hor gelditu da pilota. Aukera hona zerri galdu du Erkiagak. Bai, horre txitxakan bile junda, baina lartxu atzeratu dau. Lehenengo erreboti joeran pelota horrek ikusitxe zan urten ningo bala, eta Johanek gero aprobetxa egin daue errebote da errobataz buruz gain pasuk. Amaika tanto egin ditu Johanek, bederatzi Erkiagak, baina markagailuan lehen da biziko puntu garrantzitsua Aritzek irabazi du. Bigarrenean abantaila aurkariak dauka Johan Sorozabalek. Harrapatuko dugu Aritzek eta orangoen mai ez duela barkatu. 2-5. Hor Johanek oso barrutik erreboteu dugu eta hortik esan erretza. Hori peloti ezabaldu eraitxie Aritz eldin da eta gero
errez bukatu baritzen. Lehen da biziko seten ere atzetik ibili da hasieran. Aritz eta gero eman dio buelta. Sakea ez du arrotu. Eskubiz. Arrestoa Johanek. Azkar mugitu behar izan du Biarriztarrak. Salduta gelditu da hor. Eta Zuloa gai ondo ikusi eta topatu duela. Artiaga, 3-5. Oso ondo Aritor ikusi haue Johan Zabalien atuakola, preso ukidabela Zabaleko partien. Eta betik eskuinez botata. Oso pelota heldu ezineku ikenitza. Lehen beriziko jokoa irabazi egin du, bigarrenean atzetik doa, baina sensazioak asko zobeak ditu gaur Aritzen lehengoa baino. Bai, egiz esan beste sensazio batzuk ikusten dira, beste Aritz bat ikustegu, bere joko mailatik gertuago da ona, eta momentuz, ondo ikustu dugu. Zakia da, botataten oso garrantzitsu da hori. Eta tanto. Ondo markatu eta azkar bidali beharra dago. Johan bezalako pelotari bat ez iristeko eta hori xera Pasterkoak egin duena. Batera gerturatu da eta aurkariarekin bat egiteko aukera izango du ondoren ikusiko dugun tantoan. Huts orain Aritzek eskuko pilota zuen eta horrekin joango dira bigarren set honetako atseden aldira, bien bitartean beste protagonista bat baduan egondoan. Oier zeharra daukagu aldamenean, Oier Gabon. Bai, Gabon. Aritz Laguna kantxan da, lehenengo seta irabazi du momentuz, atzetik doa bigarrenean markagailuan. Bai, gaur kontrario gorra dauka, ez? Egia da, Xabi Barrandikak irabazi zuela gaur finalan egoteko aukera, eta, beti da pena, ez? Pelotari batek kantxan irabazitako, lesio baten erruz zapuztea, baina, Aritz gaur lan handia egiten ari da, kontrario oso indartsua dauka, iazko irabazle okerrez banago, baina, lehenengo setean lan hona egin du, eta bigarrenean, momentu zatzetik bada ere, buelta ematen dion. Oier, ez dakit sekula zesta punta zaritu zaren, eskuz noski bai, alaba ordea, puntista daukazu? Ni ez, inoiz probatu dut, baina ez daukat ideiarik ere ez, garbi esateko, baina alaba bai, txikia hor dabil, Mutrikuko danok bat klubean, oso gustora dabil, gainera herrian, erreferente importanteak dauzka, Einaut Urresti, Mikel Manzi, eta gero emakumezkoetan ere, gaur jogatuko duen Ogaia Otaño, Neriz Lizardi ere hor daukagu, lesiotik errekuperatzen da, eta han eta beste batzuk ere fuerte dabiltz, eta bera oso motibatuta, eta gu pozik bere atzetik. Oier, eskupilota bai, gertutik jarraitzen duzu, igandean zita garrantzitsua daukagu, Nafarroa arenan nork irabazi behar du? Hori jakingo banu, ez dakit, iruditzen zait, bikote indartzuenak iritsi direla, momentu oso honean iristen direla bi bikoteak, gaina lesio aldetik eta ez daukate inongo aitzakiarik, eta nik nahi dudana da, Laurei sorterik onena desio diet, eta afizionatu moduan, finala handi bat ikusten dugun. Eskerrik asko Oier eta jarraitu partidaz gozatzen. Zuei. Oier zeharra, seme-alabak pilotariak eta bera ere, Euskal Federazioan, ganean hasita. 6-4 aurretik da bigarren jokoan Johan Sorozabal. Ez du askorik atzeratu, bot egingo dio, harrapatu, gelditu eta kanpora. Bai, horraukera ona aprobetxoa da Aritzek errestu ez da bat edo nahi zen. Ito barrun agatera jundala esan erresa da bai, era horretan errestotie. Eskerparetat atrapautza, oso aukerako pelotie lagatza Johani, baina horrema ditu kanpo dago. Ikusi dugu, Aritzek beste zerbait dabilela orain buruan, errestuari dagokionez, eta ikusi dugu berriz ere egokitzen balin bazaio,
Nola erantzuten duen anatzetik. Sake hona zen. Atzera Aritzek. Ondo Johan. Benitu eta bukatu. Zeina. Aurrien dauen Aritze zaki ondo beto atara eran. Aurrien agintzen jartzen da. Johanek defentzan aldade modun egiten dago, baina gero errematien erabaki txargitxi hartzen da Aritzek izan. Horma bikoaz edo kostaguaz minitzen dabil, errematien du bai, eta kasu honetan, abantaia edun daue Johane, baina bardintzie lortu dut. Beste tantorik ikusiko ote dugu sakez, pelota arrotuta. Nik usko baiet, Aritzek edo Johanek lortuko da. Aritz oraindik ez da arriskatzen hasi, sakeetan. Gutabeta hori eraginkarra izango da. Progresio handiz egindakoa, handar gutxirekin, 7-6. Aritz bera, buelta hundixe emonda da banakako zapelketa baten Bilbon Mikel Egureni, nahiko abantaia hundixe eroan Mikelek eta zaketik hainbeste tanto itxe lortuan, hasi que badaki berape ataratzen, ia lortu daue puntu hori. Baina geroztik araua aldatu eginda, eta ezin dute nahi duten bezain atzetik atera. Ja, orduan hori egiz esan bai, aprobetxa iban, orduan zeuen atzeteko partetik limiterik, eta zemat sakien egiz esan, batez banakakuen, zemat eta atzera eta amiope hobiera ez, orduan aprobetxa izan hori. Nik uste mugarria gainera, arau hori aldatzeko partida eroa izan zela. Antoa Johanek, indarra handiz etorri zaio, saskia pare-parean jarri bai, baina ezin eutsi pilotari. 8-6, Johan Zabal aurretik. Lehen da biziko setean adina tanto egin ditu. Orain amarretik ateratzen dute eta ez dut uste eman terditik atzera sakatu dezaketenik. Eskubiz erantzun dio Aritzek. Atera da eta erreboteatu egin du Aritzek. Tanto. 7-8. Garrantzitsua zen Aritz Erkiagarentzat. Beste bat egin izan balio, 9-6 eta sakea aurkari egin esku. Zaildu egin gozitzaion, baina honek itxaropena berpiztuko dio. Tanto bakar batera eta sakea bere esku. Erkiaga. Johan. Errebotera errebesez, oso rebote txikia egin dio, errebotetik bueltan pilotak. Bigarren berdinketa. Behar baino gutxixeo batera da ez? Bai. Ez da txarto bota nahiko txulatik ez da horrako zer egon, baina bai, horrek pelotie bizixeo onda, bastante geixo urten duan. Hori hortzen esperuen egon da kokatute Johan, baina geratu inda guztiz bai. Pare-parean, bigarren joko honetan. Tanto behar. Eta bukatzeko. Zuzgarria. Johanen errestoa, iaia pasa egingo du. Etxian. Jokaldi egitea erabaki Aritzek. Beste zer ezintzuelako egin. Bai. Ziztu bizixen, itzeleko abiadura motza Johanek, hoxe nik uste hori topetan bai, Aritzek pixkat espistauta atrapau eta buruz gain pasetako, nahiko berandu errezion hau daue Aritz, alda modun eruta junda, baina oso gatsasan hori erutia.
Johan. Zortzia gelditu da lehen da biziko jokoan, bederatzi baditu eta 10. sakez. Bi egin ditu gisa horretan Biarriztarrak eta oraindik ez du pasarik. Bai, honek sakiek arrizkaun bileuke, aprobetxaun bileuke, pasa bate ez daukela pasaiko mino, ikeri dauke bat itxeko, orduen hori aprobetxaun bidau eta ontxe ata damoen luze atara. Ederra da sakea, baina ez du pasako. Engainatu egin du erabat gainera, oso ona tantoa. Oso ondo, Baina barrutik, ez da angul hori atrapau, ez da erretza bat botati hori hortik, leko horretatik, eskerparetan albo-albotik, eta meritxoko tantu Johan. Amabosna tanto egin dituzte, oso antzekoak dira bien datuak. Alditakoak 5 Johanek, 4 Erkiagak. Azken tantoren bila, Johan. Lehen biziko sake honetan. Eraman Aritzek. Baina aukerakoa izango du bukatzeko. Ez du hartatu. 3. erabakiko du. 18 irabazi du lehen bizikoa Aritzek. Arkagailu bera. 2. honetan Johan Zabalentzat. 5 tanto egiten dituenak. Irabaziko du 2025ko txapela. Hane. Bai, hemen daukagu Johan aldamenean. Johan, has hecho casi lo más difícil, empatar el partido. No sé si es el más difícil, pero para quedar en vida en este torneo había que ganar este set. Entonces, creo que el más difícil va a empezar ahora. Creo que el saque va a ser muy importante para el tercer set y no se equivocar en remate porque se va a jugar a sus remates. Así ha sido también en este segundo set, el saque, y has optado por la pelota viva. Sí, la pelota está muy viva. Es muy difícil de restar el saque, se puede hacer tanto también con la pelota viva, entonces hay que quedar el saque, hacerlo tantos adelante y ya. Sorteo. Gracias. Bueno, eta garrantzi handia orain, sakearen zozketak izango du. Bai. Bostera izen da, saki eukitxie, oso garrantzitsue, eta zetan nundik jungo da, asko horretxek erabaikiko dugu. Txapiek zeinen alde urteten da. Eta agian arriskatu ere hasieratik arriskalitek ez, gero penatan giltu zaitezke. Bai, saki daukezula aprobetxo bizu, zizinke defentzan okatu, hori ikusi da, saki eluzia tatzen da nin. Edo saketik tantu eitxe lortzen da, edo aurkarixek ala gola peloti eruti ez, orduan hori abantaia handixe da, eta hori aprobetxo bida bai batak eta bai bestia. Julio Gerrika Etxebarria, Xeber repaileak. Aister botako du txampona. Eta orduan jakingo dugu sakearen abantaila nork izango duen. Bere biziko garrantzi izan dezake finalaren bilakaeran. Hortxe doa. Hori Aritzek aterako du. Ez dago, galdetu berriz pilotarekin ekingo dion. Ez batak ez besteak. Apurtu ezean honekin amaituko dute. Bai, duda barik. Bigarren zetabe pelota bixa asko gatu dabe bixek. Ikusi zaki ondo aprobetxet ez nolako mini aldanein, eta bixek zaiatuko hori, aprobetxetan hori, eguneko unien. Biak prez dira, txaloak finalistentzat. Hasi da kitarakoa. Aritzek erabaki du arriskatzea lehen biziko saketuik. Ez da pasarik izan, baina oso gertu jarri du errebotetik. Johan, ez du asmatu, oso aurrean dago, zuloa atzean du, ez da Aritzek ere. Eskubiz orain, bai. Ez da zaila bikatzea, baina Aritzek bikatu du azkenean. Bai, hor bitxek ibili, ezin pasautek besti, hor bai edo bai pasau biozu, horako lekuen hartu dute gero pelotie. Baina, bueno, azkenien Aritzek torriako hobetuen Zabalera urteako hori pelotieta, da hor madiko dar bataz amaitxu dut.
Aritzen lehen da biziko sakea oso luzea izan da, eta argi du, pasa egiten baldin badu. Pasa egingo duela, baina horren penatan ezin dela gero gelditu. Ere, zazpiko marraren bila joango da. Azkoz laburra gelditu zaio. Johan. Barrura, ezin Johanek. Bi eta huts. Olako abiaduraz errezeten badu Johanek, eta pareta sartau ez txula huelta hori sartau ez, pelota hori zerin dutengo dau. Aritzeko horria pintxen gozu rebotietan, 6-6 kuadro horretan tantu ingotzu bai edo bai. Sakeari etekina ateratzen ari zaio, Aritz Erkiaga, hirugarrenaren bila. Aritz, berriz ere txokoan, oraingoa, ez bote handia egin dio. Aitaren batean lortu ditu hirutantoak Erkiagak eta pilotariek atxeden hartzeko eskubidea dute orain. Garrantzi handikoa aipatu dugu zela zozketa. Eta bai, aprobetxatzen ari dela Bizkaita. Bai, Zaki ondo ataten ibilida, eta gero ja momentu hortxe, 7-8 kuadro horretan errebotetik espada frontizai begire, bera da bila gintzen. Kasu honetan barruen lagata junda, esker pareta atrapautza, da Johanek heltzeko aukeri modu mote ban, baina bote handixe eraitza aritzek eta oso buruz gain pasio. Eta hirugarren tanto hau Aritzek egin berritan, armaietatik ziztu bizian, Logan Sorozabal, Johanen aita, aldageletara joan da semeari aholkuren bat ematera. Arek bai, zesta bizi duela. Bai, ikustako, partido danetan, bai Gorka, Erika edo Johanen partido danetan oso urduri goten da, guztiz bizitzen. Oiane barkatu bai. Aritzek hiru tanto eta besteren atzetik egin ditu, baina badaki aurkariak bat egin ezkero, arriskua izango duela berak ere sortatxoak gero egiteko. Sakez laugarrena. Orain arteko biak zuzenean Johanek egin ez zituen gisa honetan, eta Aritzek ere lortu du pelota biziari inparta ateratzea. Bost aukera izango ditu Aritzek duela bi urteko txapela berreskuratzeko. Azken sakea atera du, pasarik egin gabe. Sorozabal. Aritz. Engainatu eta bukatu da. Aritz Erkiagak irabazi du 2025ko buruz-buruko txapelketa. Iaz titulua ondu zionari gaur 3 jokotan irabazita. Gustora geldituko zen, Ibon. Bai, gaurria beste da batera ikusi gu, beste maila baten Aritz, beste errestasun bataz, eta hau zeta hau egiz esan oso, esan dugu, Zaki eukitxiek garrantzia ondixokiko da bela, eta argi ikusi da, Zaki berak Aritzek hartu dugu, eta gizan bostanto inotzu erretz, ziztu bizitxen. Saribanek eta egiten duten bitartean behar bada zenbakiei errepaso azkar bat. 20 tanto bukatu ditu Aritzek. Johanek 16 galdutakoak, Lapurtarrak 5, Bizkaitarrak 4. Egindako askoz tanto gehiago galdutakoak baino. 91 pilotaka da garaileak. Azpitza dutunak 86. Hau da, markagailu orokorra. Erkiagak 12-8 lehen da bizikoa. Johanek emaitza berarekin bigarrena. Eta oreka gutxien hirugarrenak erabakigarriak izan du. 5 tantoak Aritz Erkiagak egin baititu. 17 pilotaka da jo dituzte. Hiru ordu laurden pasatxo iraundu. 46 minutu
eta 15 segundo hain zuzen ere. Johan Sobozabali dei egin diote. Igaz aurpegi aldaiagoz joan zen saria jasotzera. Gaur zaldien egin du, hemen esan dio moduan, partida berdin du, Aritz ondo jokatzen ari zela. Baina ez dio aukerarik eman Aritz Erkiagak. Hirugarrenean lehenko urteko txapela berritzeko. Josune Ondobila, ahora erkutxako ordezkariak eman dio saria, eta txapeldunari Durangoko alkateak Mireia Elkoro Iribek emango dio. Hirugarren urtez jarraian antolatu dute pilotaleku honetan, binakako emakumeen txapelketa eta gizonezkoen banakakoa. Oroigarria lehen da bizi, eta txapela ondoren. Okoetxearen ondoren, buru azken hamarkadetan, nabarmendu den pilotaria da Aritz Erkiaga, eta 17 urte ditu. Eta oraindik urte askotan, lehiatzeko eta borrokatzeko prest izango da. Ez eta adinak ez duen barkatzen, eta prestakuntza gero eta zailagoa izaten den horrelakoetarako. Agurtu horretik gane, txapeldunarekin berra batzuk egin nahi genituzke. Berehala izango dugu gurekin, Inigo. Arrezki saioa. Eta ea, zordion izpastorkoak. Aritz, zorionak. Eskerrik asko. Iazko arantza atera alduzu. Bai, behintzete final erdi da modun, ez da iesko desastrerik ez dotein, ez final erdietan ez gaur. Final erdietan, bueno, Xabi keixau izan, eta, bueno, ez da besterik, eta gaur, bueno, Johanen kontra alizen dut. Lehen zeta poltsikoratu duzu, nahiko eroso esango genuke, bigarrenean asko estutu zaitu Johanek, eta hirugarrenean berriro ere jaun eta jabe. Bai, zaki biso pentsa dut ondo eta egon gaie, eta zakerreztuen biso karazuek, eta pentsa dut horro ondalagaku, ez da, hirugarren zetan euritoko jate zaki, eta aprobetxa bendut. Pilotak ere bizi-biziak ziren, Ari? Bai, ez dugu nahi zen eskapadi, nik negu eintzat ez du nahi zen, Johanek rebesa zindarrazko dugu eta pelota naturala topetan ibili gara, eta gero, bueno, bizitzua bisoke pelota bardinaz jokatute, holan harinau bizitzen da bai. Aritz, txapel bat gehiago ez dakit dagoeneko etxean tokirik baduzun beste txapel bat entzat, baldu eskaintza berezirik? Bueno, eskaintza bezebez, da, ez dugu, inoren akordurik, hau bueno, Xabi egon biko zan, baina, bueno, oine txapelaz disfruteta. Eskerrik asko eta gozatu, Aritz. Vale, eskerrik asko. Aritz Erkiagak irabazi du. Honetan txea amaituko dugu, 4 aste izan dira, 4 aste lehen, eta gaurkoarekin itxirko dugu, Durangoko Ezkurri Jai Alai pilotalekuaren aroa. Urrengo txapelketa Lekeition izango da, apilidaren 17an finalak, eta antxe izango gara, zuen ganatzeko. Eskerrik asko, Ibon, eskerrik asko, Ane, eta Gabon pasa. Gabon pasa.